Kaixo, bideo honetan liburuko 50. orrialdeko 17. ariketako pare bat adibide egingo ditut. Ariketa honekin hasiko gara. Konturatzen bazarete, berretzaileak ez dira berdinak eta oinarriak edo berrekizunak ere ez dira berdinak. Orduan, badirudi ezagutzen ditugun 5 formuletako bat ere ezin dugula erabili. Baina konturatu. 4 dala 2 karratu. Hori egiten baldin badot, ordezkatzen baldin badot, 4-ren ordez 2 karratu ipintzen baldin badot, bai, egin duten gauzak bakarra da, 4 dagoen tokian 2 karratu ipini. Eta orain, laburtu egingo dugu hau, hemen daukagu berreketa baten berreketa, eta gogoratu, egiten gendula, oinarri berdina ipini eta berretzaileak biderkatu. 2 bider 4, 8. Eta zer daukagu orain? Oinarri berdinak. Hasieran oinarri desberdinak, berretzaile desberdinak. Bazirudien ezin gendula ezer egin. Baina, konturatzen naiz, 4 baia ipini dezakedala 2 ber zerbait bezala. Hori egiterakoan, oinarri berdinak izatera ailegatzen gara. Eta orain, oinarri berdina denean ipintzen da oinarri berdina, eta kasu honetan berretzaileak kendu egin behar ditugu, hemen zatiketa daukagulako. Eta 10-ken 8, 2 da. Eta 2 karratu, 2 bider 2, 4. Demagun orain beste eragiketa hau daukagula. Orduan, lehenengo eta behin hasiko gara beti parentesiarekin. Oinarriak ez dira berdinak, berretzaileak ere ez, ditugun 5 formulak ematen du ezin ditugula erabili. Saiatuko gara, ia oinarri berdina lortu dezakedan. Orduan, ipini dezaket 9, 3 ber zerbait bezala? Bai, ez da, 9 da 3 karratu. Bueno, ordezkatu dezagun 9 hau 3 karratu gaitik. 3 ber 4, bider, 3 ber 2, eta 9 karratu daukagulez, hau ere bai karratura. Beraz, kanpoko parentesia kortxete bilakatzen da. Eta orain, zati, 27 karratura. Orain, kortxetearen barruan. 3 ber 4, bider, eta 3 karraturen karratua izango da 3 ber 4. Hau da, berretzaileak biderkatu egiten dira. Kasu honetan, oinarriak berdinak direnez, oinarri berdina ipiniko dugu. Ta zer egin behar dugu berretzaileekin? Biderketa daukagulez, berretzaileak batu egingo ditugu. Orain, hasierako problema berdina. Berretzaileak desberdinak eta oinarriak ere desberdinak. Baina, nik badakit, 27 dela 3 karratu. Edo 3 ber 3 parkatu. Orduan, nik eragiketa hau egiten dutenean, geratuko zaidana da, oinarri biak izango dira berdinak. 3 zenbakia. Orduan orain, oinarri berdina daukagu eta berretzaileak kendu egingo ditugu. 3 karratu geratzen zait. Eta 3 karratu da 3 bider 3, 9.